Kaixo guztioi, jarraitzen dugu dinamika ariketekin, kasunetan lan ingo dugu marruskadura indarrarekin, ariketa honetan. Plantatzen digute bloke bat daukagula 200 newtoneko pisua daukana, vale? Hau da gure egoera, mai horizontal baten gainean aurkitzen da, ez da leuna marruskadura indarra gertu delako, eta esaten digute marruskadura estatiko eta dinamikoaren koefizienteak direla 0,6 eta 0,3. Eta esan daiteke hauek zuek lehenengo aldiz ikusterakoan esatea, ze montre dako ni badakit zer den marruskadura, eta ikasi dut marruskadura dela marruskadura koefizientea bider normala, baina zer da dinamikoa eta estatikoa. Eta bariketa honetan azkenean gauza horiek egongo gara lantzen eta saiatuko gara ikusten. Ulertu behar duguna, dugu hau kutxa, hau da maila, eta marruskadura indarrak mailak kutxaren gainean egingo duen marruskadura indarra da interesatzen zaiguna. Izango da normalaren proportzionala, ez da normala hemen agertzen da. Kasu honetan nola horizontala den, normala izango da pisuaren berdina, ze bestela kutxa gora edo bera mugituko litzateke, beraz hemen N edo P jartzea berdina litzateke, baina bakarrik horizontala delako. Vale. Interesatzen zaiguna da koefiziente hau. Egun normalen ariketetan, gauzak mugitzen ari dira, eta orduan beti erabiltzen du marruskadura koefiziente berdina, eta horrei ditzen zaio dinamikoa. Gauzak mugimenduan daudenean, erabiltzen den koefizientea dinamikoa. Baina zer esaten ez bada, gu dinamikoa dela onartzen dugu, baina maila ezberdintzen digute koefiziente estatikoa eta dinamikoa, eta gainera estatikoa da dinamikoa baina handiagoa. Ulertu behar duguna da, eta gero ariketak egiterakoan, parte ezberdinak egiterakoan nik uste dut hobetu ulertuko dela, baina behintzat gainetik esatea. Imaginatugu ez diogo inolako indarrik egiten kutsari, bale? Normala, honen berdina dela, 200, eta imaginatu erabiltzen dugu 0,3, bale? Jartzen dugu 0,3, ateratzen dugu, eta marruskadura indar bat ateratzen zaigu. Horrik ez dauka inolako logikarik, kutsa geldirik badago, marruskadura indar batek egiten badio indarra azteko. Marruskadura indarra izaten da mugimenduaren kontra. Kutsa geldirik badago, marruskadura indarra zeingo dio eskuinera edo eskerrera. Eta horretaz aparte, eskerra edo eskuinera egiten badio, horrek mugiara hasiko du. Kanpoko indar bat agertzen denean, kutsa mugiten hasiko zen. Orduan, zuek imaginatu zen duzuela boligrafoa zure mai gainean. Boligrafoa ez da hasiko mugitzen mailak marruskadura egiten diolako. Hain zuzen ere kontrakoa, boligrafoa mugitzen baduzu, mailak heldutuko du. Beraz, zenbaki hau ezin daiteke konstantea izan, ezin daiteke beti zenbaki berdina izan. Nolabait, eragina izan behar du kanpotik indarra egiten diogun edo ez. Beraz, grafiko honekin saiatuko gara koefiziente honen izaera ulertzen. Zenbat eta indar gehiago egin kanpotik hasieran. Ez badiogu inolako indarrik egiten, marruskadura koefiziente hori 0 balio du eta beraz kutsa ez da mugitzen. Zergaitik marruskadura indarra 0 dela. Vale. Azten bagara indarra egiten, zuek imaginatuko zu estutxa edo boligrafo. Azten zarete bultzatzen suabe, estutxa hobeto, masa handiago daukalako. Azten zarete mugitzen eta zarete kapasa aldatzeko. Baina nahiz eta indar ezberdinak erabili, estutxea ez da mugitzen, bale? Nik ematen diot indar txiki batekin ez dut mugitzen, handiago batekin ez da mugitzen, handiago batekin ez da mugitzen. Baina indar ezberdinak direnez, marruskadura indarra ezberdina izan behar da mugimendu horiek beti kontran egiteko. Ez da berdina bultzatzea 10 newtonekin edo 20 newtonekin, eta bi kasuetan kutsa ez da mugitu. Beraz, marruskadura koefiziente estatikoak balio ezberdinak izango ditu, depende kanpoko indarra zenbatekoa den. Nolabait, kontrarrestatzen du kanpoko indarra, egiten dio indar nahikoa, aurrera ez egiteko. Beraz, zenbat eta kanpoko indar gehiago eragin, orduan eta koefizientearen balioa handiago izango da. Beraz, marruskadura indarra handiago izango da. Baina beti nahikoa mugimendu ekiditeko. Zer da gertatzen dena, eta zuek estutxarekin zenbat eta indartsuago mugitu, helduko da momentu bat zeinetan estutzea mugimenduan jarriko duzuen. Vale? Eta izango da hori gainditu duzuenean marruskadura koefiziente estatiko maksimoa. Vale? Bere balio maksimoa. Kasuetan 0,6 ematen digute bakarrik maksimoa. Hori gainditzen dugunean, estutzea mugimenduan jarriko dugu, blokean mugimenduan jarriko dugu, eta mugimenduan dagoenean, gauza bat mugimenduan dagoenean, mugitzen jarraitzea errezagoa da hasieran mugitzea baino. Horregatik koefiziente estatikoa koefiziente dinamikoa txikiago izango da. Beraz, ez da gauza berdina izango geldirik dagoen bloke bat mugitzen hastea, beharrezkoa den indarra, eta blokea mugimenduan dagoenean, mugimenduan jarraitzeko beharrezkoa den indarra. Eta hain zuzen hori da, ariketa honetan ikusiko duguna. Atala, zein da egoera horretan blokearen gaineko marruskadura indarra? Ez badiogu inolako indarrik eragiten kanpotik, marruskadura indarra 0 izango da. Zergaitik izango da 0? Koefiziente estatikoa kasu horretan 0 balioa duenez, orduan FR izango da 0 bider normala. Kasu horretan izango dela 0 bider 200 pisuaren berdina delako, beraz? 0
Newton. Lehenengo kasuan, marruskadura indarra 0, zergaitik geldirik dagoen zerbaiteri ez badio inolako indarrik egiten, ez da agertuko marruskadura. Marruskadura agertuko da nolabaiteko mugimendua sortzen saiatzen banaiz. Beatala, kalkulatu blokearen gaineko marruskadura indarra, honen gainean 80 newtoneko indar horizontala ere egiten badiogu. Gure buruari galdetu bartiogun lehenengo gauza da, 80 newtonekin kapasak izango gara blokea mugitzeko, eta hori jakiteko pentsatu behar dugu, zein da gure marruskadura indar maksimoa, zein da mailak kutsaren gainean egin dezaken marruskadura indar maksimoa. Eta hori izango da, gure koefiziente estatiko maksimoa bider normala. Kasu honetan koefiziente estatiko maksimo esaten dute 0,6 dela, eta normala da 200. Biderketa egiten mauzue, ikusiko dugu, gure maila kapasa izango dela 120 newtonetan arte blokea geldirik irauten. Nola kasu honetan 80 newton hau baino txikiagoa den, badakigu blokea geldirik geratuko dela. Eta blokea geldirik geratzeko, dakiguna da, geldirik dagoenez, horrek esan nahi du, gure marruskadura indarraren balioa izango dela kanpoko indarraren balioa. Kasu honetan, 80 newton. Geldirik dagoenez, marruskadura indarrak egiten du kanpoko indarraren berdina. Ze galderak esaten digu, zenbat balio du blokearen gainean eragin behar den indarri txikiena igidura hasteko. Kalkulatu dugun bezala, mailak blokearen gainean sortu dezaken marruskadura indarrik maksimo handiena izango da 120 newton. Beraz, kanpotik egin beharko dugu hori baino pizkatxo bat gehiago, eta horrekin nahikoa izango dugu ja blokea mugimenduan jartzeko. Beraz, kanpoko indarra 120 newton baino handiago bada, berdina bada ez, ze hau lortzeko kapasa da, eta egiten dugun indarra besteren berdina bada, ez dago mugimenduan, zergaitik aurretik ez egolako mugimenduan. Gogoratu Newtonen lehenengo legea, zerbait geldirik badago, kanpoko indarren batura 0 bada, geldirik jarraituko du. Mugimenduan bazegoen, mugimenduan jarraituko du, baina mugimenduan bazegoen, koefiziente estatikoa ez genuke erabiliko. Beraz, kasu honetan, kanpoko indarra 20 newton baino pizkatxo bat handiago bada, eta hau horrela dirazten da, orduan mugimendua lortuko genuke. Eta de atalak esaten dugu, bale, 300 newtoneko indarra erabiltzen badugu, zenbateko marruskadura indarra izango dugu. Pentsatu, hasi gara hemen 0rekin, gero begiratu dugu 80rekin, eta handitu da gure marruskadura koefizientea. Heldu gara muga honetara, justo dela 120 newton da gure marruskadura indarrak egiteko kapasa den maksimoa, baina ja heldu gara 300etara, beraz ja pasatu dugu muga hori, eta orduan ja blokea mugimenduan egongo denez, ja gure marruskadura koefizientea izango da dinamikoa. Eta hemen ja beti berdin izango da. Mugimenduan daukagunean dinamikoa. Eta nola 0,3 den, ariketak esaten digulako, marruskadura indarra izango da 0,3 bider 200, normala ez delako aldatzen mugimenduan edo geldirik dagoenean, beraz, marruskadura indarra kasu honetan izango zen 60 newton. Esaten dugu atalak, azkenengo kasu honetan, 300 newtoneko indar hori genukanean, zenbateko azelerazioaz egituko litzateke blokea. 300 newtoneko indarra daukagu eta marruskadura indarra ikusi dugunez 300 newtonekoa bada, egiten dugu kenketa 240 newton eskuinera, eta indarra da masa bider azelerazioa, Newtonen bigarren legea. Beraz, azelerazioa izango da indarra, baina indarra resultantea, zati masa. Masa ez dugu ezagutzen, baina badakigu pisua dela masa bider gravitatea, ematen digute gorputzaren pisua. Beraz, masa izango da P zati G. Masaren balio hau sartzen badugu hemen, lortzen dugu hau. Zenbakiak sartu aldituzu ez egituan, eta lortu, baina azkenean izango da indar resultantea dela 360, 280, bider gravitatea, zati ematen digute pisua. Eta ikusten dugu, gure blokeak izango duen azelerazio izango dela 11,76. Hau azkenean da, behin dakigunean zenbatekoa den marruskadura indarra, aplikatzean Newtonen bigarren legea eta listo. Eta azkenengo atalak esaten digu, zenbat balio beharko du blokea igiduran mantentzeko behar dugun indar horizontal minimoa. Hemen klabea dago, blokea igiduran mantentzeko. Horrek esan nahi du mugimenduan dagoela. Mugimenduan dagoenez, marruskadura koefiziente izango da dinamikoa, 0,3. Beraz, marruskadura indar maksimoa eta minimoa eta egongo den marruskadura indar bakarra mugimenduan dagoen izango da 60 newton, beti berdina. Beraz, gorputz bat mugimenduan jarraitzeko, imaginatu, eskerrera egiten diola 60. Galdera izan daiteke. Zer da justo gertatzen dena, guk aplikatzen diogunean bestaldera 60. Hori izan daiteke du, ez da, ze 61 bat aplikatzen diogunean, ustut nahiko harra ikusten dugula guztiok, 61 bat aplikatzen diogunean hemen, hau baina dago izango denez, mugimenduan jarraituko dut. Baina mugimenduan badago eta justu hau eta hau berdinak badira eta elkarra anulatzen badira,
Newtonen lehenengo legea esaten du, indarra resultantea 0 denean, gorputza geldirik geratuko da, edo abiadura konstantearekin mugituko da. Nola aurretik mugimenduan zegoenez, nahikoa dugu indar honekin hau anulatzea, eta naiz eta indar resultantea 0 den, nola mugimenduan zegoenez, mugimenduan jarraitzen du. Horregatik hemen kanpoko indarra ez du jartzen handiago 60, baizik eta handiago berdin 60.